beranduegi. Ongi etorri beranduegiren albistegira, astelehenean hasi zen Bateragune auziko epaiketa. Ezker Abertzaleko hainbat buruzagi epaituko dituzte bertan eta Angela Murillo berriz ikusteko aukera izango dugu. Zein hostia hori! Angela Murillo da! La sala no ha entendido ni papa. Argentinan River Plate futbol taldea bigarren mailara jaitsi da 110 urteren ondoren, beraz, ekipo bakarra gelditzen da munduan hainbeste urte daramatzana lehen mailan. Eusko Alderdi Jeltzalea. Leopoldo Barredak adierazi du Bilduren batasunizazioa oso kezkagarria dela gizartearentzat. Gu gehituko dugu gizarte osoaren batasunizazioa dela kezkagarria. Izan ere Bilduren aurretik EA, EAJ, PSOE, M15, Eskerra Republikana eta beste hainbat alderdi ere batasunizatu ziren. Hainbeste batasunizatu egonda beraz, harrigarriena da nola jorketzuen espero Ezker Abertzaleak hain emaltzeadunak ateratzea. Eta bukatzeko bideojokoi buruzko albiste bat, izan ere Estatu Batuetan onartu berri dute adin txikikoek ere erosi ahalko dituztela hemendik aurrera bideojoko violentoak. Horrela, etxeko txikienek praktikak egin ahalko dituzte 18 urte bete bezain pronto pistola bat erosi eta musulmanei tiroka hasi aurretik. Mila esker azken bi asteotako lehiaketa honetan parte hartu duzuen guztioi. Tolosako Gipuzkoa Indor Kartinera Donostiako Andoni Mujika joango da. Zorionak. Aurrekoan Nafarroa zaritu ginen, baina hauteskunde luze hauek bestelako aldaketa nabarmenak ekarri dituzte. Horietako bat Donostian. Ez gaude ziur lanpostu aldaketa konik egin ote dion alkate ohiari, esango diguzue zuek. Horretarako erantzunak betiko helbidera igorri, beranduegi abildua@argia.com. Sari berria dugu eskuartean. Donostiako urbano jatetxean bi lagunentzako afari edo bazkari ederra. Animatu eta parte hartu. Ezagun bihurtu dira internet eta sakelako telefono bidez deitutako elkarretaratze espontaneoak. Gogoratu 1989an Seattleen hasitako elkarretaratze altermundistak edo 2004ko martxoaren 11ko atentatuen harira Madrilgo PPren egoitza aurrean egindako mobilizazio espontaneoak. În vis nu ești atunci când sângeri, nici dacă ochii lacrimi țis, adevăratele înfrângeri sunt renunțările. Moldaviako historian jasotako protestarik handiena Twitter iraultza izendatu zuen The New York Times egunkariak. 2009ko aprilaren 5ean 20.000 pertsona elkartu ziren hiriburuan. Egun horretan bertan egindako hauteskunde ustelak salatzeko. Bozak berritzen batzea lortu zuten. Urtebete geroago, Iranen, hauteskunde emaitzen manipulazioagatik haserre abiatutako manifestaldiek ere Twitterrekin zerikusia izan zutela zabaldu zuten hedabideek. Ahots kritikoek ordea laster hartu zuten hitza. Oso erabiltzaile gutxi ditu sare sozialak Moldavian, eta berdin Iranen ere. Hilabete gutxira, mundu arabiarrak eztanda egin zuen. Tunisiak hasitako bideari beste hainbat herrialdek jarraitu zion, gobernuburuen aurkako altxamenduetan. Berriz ere, teknologiak jokatutako papera izan zen eztabaidagai, eta sareak izan zuen indarraren adierazgarri honenetakoa boterean zeudenen jarrera da. Interneten historian lehen aldiz, Hosni Mubarak Egiptoko orduko agintariak moztu egin ziren estatu oso bateko biztanleei interneterako sarbidea, baita SMS zerbitzua erabiltzeko aukera ere. Edo Irango manifestaldien ondorioz, adibidez, gobernuak teknologia aprobetxatu zuen sare sozialen bidez komunikatu ziren disidenteak zelatatu eta kontrolatzeko. Douglas Rushkoff kazetari estatubatuarraren ustez, Twitter eta Facebook bezalako zerbitzuek aktibistei inoiz ez bezalako aukerak eskaintzen dizkiete antolatzeko. Baina zerbitzu hauen menpe egoteak, zerbitzu horien kontrola duten erakunde eta gobernuekiko morrontza dakar. Oihartzuna biderkatzen dute teknologia berriek. Eskema piramidal hierarkizatuekin puskatu eta antolakuntza dinamikoa ahalbidetzen dute.
Beste hedabide batzuetan pentsaezinak liratekeen mezuak ere zabaldu daitezke interneten. Nestlé markaren aurkako kanpainan, KitKat txokolatea bailitzan orangutan baten behatza jaten duen gizonaren iragarkia edo Wikileaksek aitzatutako informazioa kasu. Baina nolako militanteak lortzen ditu internetek? Klik batekin mugimendu baten alde egitea bezain erraza baita aldarrikapena zahaztea. Facebooken errauste plantaren aurka klikatu duena benetan prest al dago konprometitzeko eta neurri errealak hartzeko? Malcolm Gladwell idazle britainiarraren arabera, sare sozialak ez dira gai benetako gizarte aldaketa eragiteko, eta bere hitzetan konpromiso alferra biltzatzen dute. Mundu virtualak segira behar du errealitatean, eraginkorra izango da. Konpromiso mailan dago gakoa. Facebooken gure aurrezkiak bankutik ateratzeko proposamena luzatu zuen Stop Bank ekimenak. Atxikimendu andana lortu zituen egitasmoak sarean, batez ere elkarrizketa batean Eric Cantona futbolarioi frantziarrak babesa eskaini zionetik. Larritu ere egin zen bankarien elkarte britainiarra. Kanpaina hezurmamitzerakoan ordea, arrakasta erreala ez zen virtualaren parekide izan, eta erantzun txikia izan zuen. Bi ondorio atera daitezke. Batetik, zaila dirudiela benetako aldaketa lortzea inguru virtualean bakarrik eraginez, ekintzak kalera edo erabakigunetara eraman gabe. Bestetik, konprometitu virtuala ez da konprometitu errealaren sinonimo. Baina hain justu, internet bera izan daiteke jendea kausa baten alde konprometitu arazteko bitarteko aproposa. Presta zaitez, aditzera eman zaitez. Ez dizuegu utziko! Nahikoa da! Ez du faborerik emango! Zerbait egin behar dugu. Loiola irratia egin Euskadi Informazion, Gara eta Infozazpitik igaro ostean, Gipuzkoako Foru Aldundian du lantoki berria Martin Garitano Bergararrak. Aldun nagusi izendatu eta 2 egunera Diputazioaren Donostiako egoitzan hartu gintuen. Gure helburuak lortzeko beste alderdi batzuekin negoziatu behar dugula, hori ezinbestekoa da, baina hori gertatzen da Gipuzkoako Foru Aldundian eta baita Bizkaikoan ere emaitza berdintsuak dauzkagu. Guk 23, Jose Luis Bilbok Bizkaian 22. Gu abertzalea gara, independentista gara, soberanista gara eta ezkertiarra gara. Horre dira gure printzipioak, baina ez dugu independentzia ipiniko fiskalidadea aldatzeko momentuan, adibidez, horretan malgutasuna behar dugu izan. Gu nahi dugu parte hartzea bermatzea, jendartearen parte hartzea bermatzea, eta horretarako mai sektorialak antolatuko ditugu gaiek sektorialak tratatzeko, hor erabaki batzuk hartuko ditugu beste eragileekin batera, erabaki horiek batzar nagusietara eramango ditugu eta batzar nagusiek erabakiko dute horiek aurrera atera edo ez. Ateratzen baldin bada batzar nagusietatik, agindua guk hemendik hori kudeatu egingo dugu. Ez dakit zein den aldun nagusiaren soldata, baina bai planteamendu bat badaukagu horren inguruan. Baina benetan bainotut ez dakit zein den nire soldata. Ez dut galdetu ez dudalako egin. Kanpo kaiako azpiegitura hori ez dela egingo, baina ez guk esaten dugulako. Espainiar gobernuak ere esan duelako, ez daukala sustengurik ez ingurumen arloan ez da ekonomikoan ere. Beraz hori ez da egingo eta ez du hori inposatuko. Hondarribiko aireportuaren zabalera, Espainiar gobernuak ez duela egingo agindu du honezkero. Eta errauskailuarekin guk proposatzen duguna, moratoria hori, nik uste dut moratoriaren inguruan adostasun asko lortu daitezkela baita batzar nagusietan ere. Ez guk ez du inposatuko esate, ez 5. kontenedorea, ez errauskailua. Guk egin nahi duguna moratoriaren bitartez irekitzea informazio eta eztabaida publiko prozesu bat, eta informazio guztia eman eta gero eztabaida sozial hori garatu eta gero herriari galdetu. Eta herriak esaten duena izango da guk aurrera aterako duguna. Moratoria horrek izango lukeen kostoa negoziatu beharko da bankoekin. Ze bankoekin ez daukagu bakarrik harreman hori
Kasu horretan, bankoekin harreman oso estua daukagu beste gai batzuetan ere, orduan hor negoziatzeko biderik bada. Zenbakietaz ez gara hitz egiten hasi, beste unean bildu ginean Euskalgintzako eragile guztiekin, etorri ziren guztiekin, eta ireki dugu, zabaldu dugu prozesu bat informazioa jasotzeko, lehentasunak ezagutzeko eta horrei alden neurrien erantzuteko. Aldatu behar dela fiskalidadea eta beste alde batetik, kantitatea hori harmonizazioa legebiltzar demokratiko batean behar lukela egon eta ez OCT delako horretan 3 diputatu eta lehendakariak. Guk esan dugu Gipuzkoa Aurrera eredua ez dela gure eredua. Ez dugula nahi lobby pribatu batek, enpresarial batek Gipuzkoako erabakiak hartzea. Erabakiak batzar nagusiek eta diputazioak hartuko dute gu bai gara Gipuzkoarren eritziaren ordezkari. Gipuzkoa Aurrera ez da Gipuzkoarren ordezkaria. Eta ezin da izan itzalean mugitzen den gobernu bat. Nik uste dut gauzak aldatu daitezkela eta aldatu daitezkela era natural batean eta inolako alarmismori gabe, baina aldaketa zerraitik izan behar du txarra ero beldurgarria ero zerraitik izutu behar da jendarteak eskatzen duen aldaketa aurrera eramaten bali badugu. Azkenean ez gara elite bat zein erabakitzen duen aldaketa teitea, azkenean gu jendartearen ordezkaria gara hemen, eta jendarteak aldaketa hori eskatu egin du, eta horreitik gu hemen. Orduan, lasaitasuna, naturalidade guztiakin eskatzen dugu. Markel Olana. Zintzoa. Pérez Rubalcaba. Gaiztoa. Ryan Corri. Emankorra. Jesus Aguirre. Emankorra. Aurore Martín. Laguna. Arnaldo Otero. Oso laguna. Bidesariak. Alternatibarik ez badago ez. Kutxe fusioa. Bai, baina ez horrela. Tabakalera. Zabala euskal kultura egilentzat. Hondarribiko aireportua. Txikia. Fraileaitz. Astakeri bat. Base Nafarroako Arrosatik Siberuko irauzera mugitu eta eletan finkatu da 16 urte bete dituen EHZ festivala. Gazteek antolatu eta voluntarioek sostengatuaren jaialdiak gurean oso ohikoa ez dugun musika eszena hurbiltzen digu udaro. Ipar Euskal Herriko barnealdetik euskaraz eta euskal kultura babestu eta garatzeko asmoz. 20.000 pertsonatik gora biltzen ditu 3 egunez enpresen publizitate eta diru beharrik gabe. Maila sozial, ekologiko zein ekonomikoan, ohiko jaialdi komertzialetan ematen diren ereduak gainditu nahi baititu. Beraz, beste urte batez, uztailaren 2tik 4 bitartean, Mortxiba, Goran Bregovic, Chainesman, Xutik, Aton Rumba edo Taktiken Jafakoli taldeen musikaz lagundurik, euskaraz lan egin, dantzatu eta bizi garela azpimarratzeko aukera izango dugu eletan.